Berrian ere egunkaria da. Goizian, gozaltzen duten bitartean, hoxe irakurtzen dut. Eta hor topatzen dut, interesatzen zaizkidan iritziak eta gertatzen ari denari buruzko analisia. Eta asko eskertzen dut, baita arreta jartzia niri asko interesatzen zaidan, eta gainera horretan egiten den lana, ba arloari, dala zientzia eta teknologia arloari. Hortxe daukat aukera, ba, nire iritzi emateko ere, nire zutabiarekin, eta batez ere irakurtzeko besteek ere zer esaten duten. Eta hori niretzako bada baita kontuan hartzeko zerbait. Horregatik guztiagatik, ba, berri laguna naiz hasieratik eta jarraituko dut izaten.